zu edan bertan, hueko bat ikusitxe. Arratzaldeo danori, urrakari politiko eta herritxarri. Osoko bilkura eta lehenengo puntua aurreko akta onartzea. Onartuta? Bai. Bigarren puntua, 2023 urteko udala Bai? Akta bitetzen dut. Bai, egize da. Soiko plenoaren abe, bai. Da, aurreko, bai? Dana, bisek onartuta? Bai. 2023ko udal aurrekontuaren proiektu aldaketa, da 13. da 14. proiektu aldaketa, 15. soiko bilkuran onartu zen. 13. hor zuaitz batzuk bota behar zen dire hande kuradora inguruan ataskoa sortzen ebelako, eta 14. proiektu aldaketa, azte klima ospatzen da irailean urtero, eta aukera genuko horrekin zakin eskero finantzazio bat lortzeko, eta horrek izien ekintzei lotutako gastuak izan dira. Horrek beste barik izan dire aditzera emoteko, ez da boskaketarik eta ezer. Hirugarren puntua, ordenantza fiskalen aldaketa. Datorren urteari begira eta aurrekontuak lantzen hasi aurretik, interesgarria zen ordenantza fiskalak aldatzea eguneratzea, 2024ko urteari begira, handik etorrilik esanak, azkenean ordenantza fiskalek arautzen dabe, diru sarrera modu, zergak eta tasak, eta orduan aurrekontuan diru sarrera horrek kalkulatzeko, lehenengo urratsa ordenantza fiskal honek onartzea zen. Ez alkate modun, EH Bilduko gozera bale modun ingotu erba hoen, EH Bildutik nahi izen dugu ordenantza fiskalaen inguruan ona pleno honetara adostuta, bi alderdi politikoek adostutako proposamen bat ekartzea. Hori dela eta hasierako proposamen bat pasauiakon EAJ taldeari, hasierako proposamen hori erabat irekia eta malgua zen, guk hasieran egiten genuen irakurketa zen, eta proposamen hori pasau zen antolakuntza batzordea aurretik, antolakuntza batzordean EAJak bere adostasun edo desadostasunak edo beran ekarpenak egiteko. Antolakuntza batzorde horretan gauza batzuekin ados egoan EAJ, eta beste puntu pare bategaz, esan ados egon eta kontra ofertatxo bat edo egon zen. EH Bildutik hori aztertu eta gero, puntu bakarrean egon da hor desadostasuna eta bitarteko proposamen bat egin nahi izen dugu. Hain justu izen da zerga eta tasen igoeraren inguruan. EAJtik ez dugu erantzunik jaso, baina ulertu duten agaitxik apropos izen da, ez zuena izen adostu aldez aurretik eta gaurko ekarri nahi zen duen. Puntu horren inguruan da, hain justu igoera. Hasierako EH Bilduren proposamena zen 1,9ko igoera, EAJak bateko igoera proposatzen eban, eta azkenengo proposamena EH Bildutik izan da EAJ eta EH Bilduren arteko erdibidekoa 1,5ko igoera. Ez dakit hori aztertzeko aukera izan duzuen, edo zein da zegoen plantamentua. Eskerrik asko. Apurko bat, honen inguruen, prentzan behurketen da informazioa herri diferentik zeitzen dabe honi buruz eta guzti hori, eta zifra diferentik egon die beti. Justo garrantzitzu dela apur bat ikusti bai bilbide zein izen da, azken urtiotan. Aurreko legealdi zen aurreko urtietan, urtien esan egon, bigarrenien esan egon, milizia pandemia bat egon zala, eta hori kontuten eukitzen. Hirugarren urtien 1,5 igozan, eta aurreko urtien esan egon berez. Eta ikusitze, aurrekope bai, jarraitzen dugu egoera baten, KPI, IPC prezizio gora, eta energiaren prezizio gora, eta guzti hori, familizetan eragin eukitzen dago. Eta, udal kutxa, ostera, uneko 8 egon daukten, eta, horren ego izan udal kutxa zer da, udal kutxa da, finantzazio iturri ondizena daukena, udalak daukie finantzazio iturri ondizena. Udal kutxa hori agian, bai, revisa bingo da, torkizunean azter, udal danontzako,
Eta hor bai baloreten lapur bat, udalak esportzu bat itxie tasen igoera batak, ez? Hori kontutak, eskatzi libre da, nobera kudeatzen da bena bai, ia zelan kudeatzen da bena, ez? Rekaudazio hori. Orduen, antolakuntza batzorderako, alkatik esan dabe moduen, 1,9 proposamena jaso gendun, igotzie, guk eguneko bat proposatu gendun, eta zer gaitxik, testimoniala izateko, bai? Akura testimoniala izateko, eta udalgutxa horren berrantolaketa bat edo beste reparto bat erakitzen bada, kontutan izateko, Martinez egingo dala, zerbait igo da bere kabuz. Gero emailez jaso gendun, eta ados, gukitze egin dugu, eta egiz esan, ongi etorrixe eakor bat ikusitxe guk proposatu gendun, ez hor exizioneko bateko bat zegoen. Eta, ondo ikuste gendun, nik uste dut batzar bat edo batzorde baten eztabaidatze hau dagokiola, eta ezin ez, eta plenuen adostie da berez tokatzen jakona. 1,5ko proposamen horrek jarraitzen badau, gu adosa horrekin bat itzen dugu. Kasu honetan, apur baten helburua jakina osoko bilkurak eta batzordik eta informazio batzordiak eztabaidatzeko guneak dira. Baina, hain zuzen be, gure helburua zen, osoko bilkura nahiz eztabaidatzeko gune izen, batera proposamen bakarra adostute ekartzie. Eztabaida e-mail bidez, bakarrik egun ez da zifran. Ez da izan eztabaida bat, sakon hau eskatze bana aurrez aurre, egon da saldu eta esplika eta justifika hau. Izen da, kopuru zehaz bat adostea, eta horrean azkenengo momentan e-mailez hori egitea, zeugan aparteko eragozpenik eta aurrez aurre hori egiteko eragozpenik ez da egon, baina jakitun egon da, bakoitzak gure biharrak eta daukezu zela, eta pegar bezu zeu, hasieratik, arte dizen duzuz pegar, biharren zagozelako, kopuru bat adostea e-mailez, ez da horren besterako, eta politxi zen zala, gauzak adostute eta aldez aurretik eta proposamen bateratu da ekartzia. Ados, bat egiten duzu 1,5 proposamen horregaz, horrek esan nahi da, proposamena alkarraz landu dugule, ze horrek arpen batzuk zeuek einikuek onartu die, einikun bezeuok, eta hori nik uste dut oso poskarrizik dela beste barik. Baina egize da, azkenengo momenturak eta 1,5 hori onartzen zenduela une honetara arte mantentzie, ez alezen favoreko, ez eguntzako, ez guretzako hori zuek atzo bertan esati bitxu 1,5 da, zadoz gagoz, gaurko pleno ere igual beste modu batera juna esan, eta adostasun hori eta elkarlan hori beste modu batera eraman dugula, adierazi alden duna. Horrek esan nahi da, ordenantza fiskaletan hainbat aldaketa proposatu dire, komentauko ditut, ez da, ze hor txostenetan ez da bota, ez da? Ordune laburtu egingo ditu zeintzuk diren ordenantza fiskaletan egingo diren aldaketak. Orduan, udal zergak eta tasak oroar 1,5 igotzea proposatzen da. Dan-danetan ez da igoko, horregatik esan dugu oroar, tasa zehatz batzuk, edo topean dago salako, edo erabaki dugulako espreski ez igotzea, bai? Batzuk dira, hirilugarren gainbaliaren gaineko zer, hau da, plusbalia. Plusbalia bere horretan mantenduko da. Baloratzen dalako, leharti bai mailan, udalerri honek daukala ez dago topean, ez dago Bizkaiko Foru Aldundiak adresetako topean, baina nahiko ondoko udalerriekin konparatuta nahiko gainetik dagoz. Eraikuntza, instalakuntza eta obren gaineko zerga, entzio dalako hori, ezin daltzau, topean dagoz. Eraikuntza instalazio eta obren gaineko tasa hori, borobil-borobila da, 1%koa, eta udalaren kudeaketarako errez-erreza da, 1% batean horrela mantentzea eta ez komeekin eta ibiltzea. Eta erabilera publikoa duten bigen aprometzamendu bereziko kanon eta fidantza,
erabaki da fidantza kanona dagoen bezala lagatzea, ez altzatzea, hau jaurek ordaindu beharrekoa dalako, eta bai finantza ordaintzea, hori da, maderistak eta olakoek ordaintzen da bena, eta hori bai altzatzea, ez? Kalteren bat eta suelta bestiro, kopuru majo eukitzeko horrekalti aurre egiteko. Beste alde batetik mantenduko lirak ez aurreko urtean ezarritako edo aurreko urtietan gainera azkeneko agintaldian hobari barisek eta ezarri izen die, horren mantenduko litzakez, eta hobari barri bat ezarriko geunke ibian, bai, ondasunen higiezinen gaineko zerran. Hobari hori ezarriko litzateke, foru aldundiak ezarritako 4/2016 foru arauaren 10. artikuluan ezarritakoaren arabera, eta ezarriko litzateke energia berriztagarriak instalatuta dauki izan etxe bizitzetan. Bai? 10 zergaldietan zehar, eukiko leukie hirian hobaria, 150ko hobaria izango litzateke, eta beti be, obra hori edo energia berriztagarrien sistema horrek hori instalatzeak eukidaben kostuaren 150 estali arte. Bai? Orduan horretarako, udaretik egingo jakie jarraipena. Beste puntu bat be, ordenantza fiskaletan daude zerbitzu publikoak eskaini eta jarduera administratiba burutzagatik ordaindu beharreko tasetan. Hor, hainbat tasa kobratzen dira, hainbat zerbitzu emoteagarren, eta tasa batzuetan aldaketak proposatzen da. Esate baterako, 3. epigrafean jasotzen den agiriak emateko tasa hori dira konpultzaketa, de facto ez da egiten, normalean etorten den herritxarrari konpultza egiten jako eta ez jako kobratzen, eta gainera berez ofizialki konpultza horrek ez dauke balio juridikorik, eta orduan jarraitzuko da udala konpultza horrek emoten eskatzen da benari jakitun horrek konpultzak ez daukela baliorik, baina ez da kobratuko. 8. epigrafea dela udalkiralderiko tafen epigrafeari dagokiona, hor, hainbat legediak horrela zehazten dabelako eta hainbat epai dagozalako horreri lotuta, hemendik aurrera kiroldekiko tarifetan lagakoiako bereizteari erroldatu eta ez erroldatuen arteko bereizketa hori lagaino da. Eta lagako litzak edana erroldatuen presioen arabera. Hau da, abonatu guztiak ordainduko dabe berdin, eta beti be erroldatuen tarifen arabera. Eta azkena, horrek gendun apur bat eztabaida da, Barruetako futbol zelaia erabiltzagatik ordaindu beharreko tasak. Tasa horietan kenduko litzateke bai diferentzia erroldatu eta ez erroldatuen arteko, baina bere horretan mantenduko litzateke. Eta horretxek dire, ordenantza fiskaletan proposatzen diran horrek aldaketok. Orduan orain boskatzea ez da, liretzen, boskatzea tokatzen da. Aldeko boskak? Danuk. Hau batez orduan, udal ordenantzetan aldaketok esartzea. Bio hartzu itxik ustezu? Bai. Bat, esan duzu, pega esan duzu, esatera pega guztau. Ni bakarrik esan eban, egalbazan, ostegun barik, biharren aukerako nik eta atzaldetik ia beste egun bat zan. Inolako pegarik beste egun bat izateko, benetan, ez dakot inolako pegarik. Eta, antolakuntza batzordean, prestago zen bebai, gure artean hitz egin beste zifra bat erabiltzeko bebai, eta probazioak espatu zen dugu bai. Orduan, niala guztiz posik, zeren bat, gure proposamen izan dagoeko da, zuena 1,9 eta 1,5 du gara, nik uste oso positiboa da, eta telematikoa bat ez onartzien, oso positibo eta ikusten dago. Geude, ados, eta nira antolakuntza komenta bentu moduan, aurrekontuekin be, asmoa dau, apur bat elkarlan horretan proposamentxo bat plantuko dugu, oinarri bat egon behar dagoelako, proposamen batetik abiatu beharra beti dagoelako, ez? Baina, beti den proposamendanak irekiek. Urrengo puntua, Grupo Eibar eta udaren arteko hirigintza hitzarmena, behin-betiko onartzea, eta hitzarmena lotuta dago Mentzaka familiagaz, Mentzaka familiagaz, eurek egindako alegazioare bati erantzuna, ezta? Hasierako Grupo Eibarrekin idatzik edo sinatutako hitzarmenean, behin-behinekoz, hasiera batean, behin-behinekoz onartu zana plenotik, familia honek, ohar txiki bat, edo alegazio txiki bat egin dau, eta eskatu dau,
puntutxo bat hitzarmenetik kentzea. Eurekin batuta gero eta eurek eskatzen da ben hori eta euren posizio eta argumento guztiak entzun da gero, udalak erabaki dau puntu hori hortik kentzea. Puntu horrek ekarren, neurri baten, Grupo Eibarrek inbertsio bat egitea diru bat, ez da, gastatuko leuke lehen, zana bidegorrian, baina puntua bere horretan kentziek suposatzuko egan diru hori ez inbertitzi. Orduan, Grupo Eibarrekin batu ginen eta guk proposatu gintzen hori ez galtzea, puntua mantendu, baina ez bidegorriari bideratute, espada, urbanizazio edo unitate hori urbanizatzeak urte batzuk ekarriko dauz, eta urte guzti horietan suertatu aldire bestelako preminak inguru horretan. Eta premia hori erantzunez egingo litzakela inbertsioa. Orduan hori da aldatu dana hitzarmenean, bestela gainerakoa hitzarmena aurretik onartutako berdina da, baina orain tokatzen dena da behin betiko onartzea. Hau be boskaz, ez da, iretzek? Bai. Bueno, onartzen dugu? Bai, onartzen da, bai. Onartuta. Eta beraz, mentzaka familiaren alegazioa hontzate egongo litzateke. Hurrengo urratza, hurrengo puntua, oinarri herri bizitzaileak sustatzeko elkarteko kide izatea, bai? Herri bizitzaileen sare bat da, oinarri. Oinarri elkarte bada, elkarte horretan bazkidetza mota bi dagoz, batetik dagoz bestelako elkarte batzuk, hezkuntza eremuan, batez hezkuntza esformalaren eremuan eta lan egiten daben hainbat elkarte dagoz, eta beste batetik dagoz bazkide laguntzaile modurak udalerriak, bai, udalak. Ekimena interesgarri ikusten gendun, udal gobernu honek hasieratik eduki dago asmoan hezkuntza arloen elkarlan bat hasteko herri mailan, hor batuko leukesanak bai hezkuntza formaletik bai eskolak eta ikastetxeek eta baitxe aisialdi eremuko elkartiek, baitxe guraso elkarte edo azken batean gazteen nerabe eta aurrekin lan egiten daben eragile guztiek elkartuko leuken eta hezkuntzaren inguruan hausnartuko leuken koordinazio, talde, mai, ez dugu ondo ez, itzura zeik zen emongo duzkio. Eta, hortaz ari ginela, oinarri elkarte honen barri jaso gendun, horrekin batu ginen, eta iruditu jakun aukera oso politxe udala, elkarte horren kide itxie, horrek emongo euskelako proiektu horrek ibe, lortzeko txapela edo ez, batu dengo leukela horrek. Eta, ingendun saiotxo bat astelenean, oso ganera positibo izen dana, parte honen ordezkari parte hartu gendun, oso positibo, pentsaten gendulako behar da, igual parte hartzea esan izango gero izen zana, eragile asko hurbildu ziren, era askotarikoak, bai elkarte batzutatik batzuen ordezkariak, norbanakoak bai, eskolak, oso saio politxe eta dinamiko izen zen, eta, antxeak agerian geratu zen izen zen, badauela, ardura bat, herri mailan, hezkuntza arluen lanketa bateratu bat etxeko, eta ze herri, nolako herri nahi dugun, eta ze herri nahi dugun, gure ume, nerabe eta gaztientzako. Eta, hori da apur bat, badugu informazioa, elkartean barri bai, eta, plenotik nahi gendun, elkarte honetan sartzearen erabakia pasau, ez berez, osoko bilkurariren eskumenekoa dalako, zesta, isetez, baina pentsatzen dugu, oinarri sartze eta egitasmonek bai eskatzen dela, talde bien babes hori nolabait agerian egotien, bai? Honek ere boska eskatzen dau, oinarrian sartzearen aldeko boska, bat eskuen. Gainera, tarako bazkideko kuota hori kreditu aldaketik onartu guen dugun biotezan, onartu zaten mutzan bazkide hori, baina, elkartizateko onartzen nik pasetea, listo. Horre,
Asteleneko saioan argi geratu zen lanketa batzuk eta premia, eta hor sortu zen hasi hori, ez? Asteleneko hasi hori oso politxe da, eta, bueno, bai eskatu esku hori, bere alako jarraipen bat emotie. Horre gonbidatute, bileran esan egonea jotako ordezkari politikori, posatut agendak, danonak iadien modukoak, baina, bueno, onditea barriro lusatzie, hortxe parte hartzen gauza oso politxik urte delako. Ados ez behar, retartasunien, aldutako konpartiduzan dokumentazioa eta retartasunin. Bai, ez da, batzordetik pasau zan, bai, ez gendukan hau zabarrize, barnekin seguntzako zala barrize, baina, bueno, astelenen bizi izan gendun, oso politxe bizi izan gendun, eta horrega bizi izan gonbitea, oso interesgarri zedalako. Gero zeigarren puntua da, hartutako erabakin barri emotea. Horre pasabiatzu, bai gordu batzordetik, zein dekretu bidez ondako hartutako erabakien barri, jakin erazta da, ezakit horien inguruan zalantzarik edo... Bueno, binkoz, udaltzenko ekotxen du da, ez da? Ez da edurik, ez? Ez, urtebete apiku da, bai. Urtebete apiku da, gero eskatu zana, horre aprobat, bai argitzu gura neuke. Bai. Bueno, ustok udalak sustatu diogu eta ingenuen energiaren plana, eta horrek akaiteten dabe bai aprobat, udalak ze kotxe mota erosten dabe. Eta hor, proposatu jakon, udaltzengoari kotxe elektriko izatea, argi eta garri. Behin eta berriz. Baina aprobat ikusitxe, makina sementzarako da, zer bide duken, eta zertarako erabiltzen zen, udaltzengo izan ikusten elektriko izanik. Horregaitzik ez da eskatu izen elektrikoen, eskatu izen da. Kotxe aprobatu altzengok eskatuta hori entzun da, eta horrek hori eskatuta horrek suposatzen bain, kotxe horrek urtebetea piku itxen bizala, ikusi ere bani no, zenan, bueno, etorri da, ez da etorri, baina bai ustot importanti da esatie, elektrikuek, beste udagarri batzutan elektrikuek erosten txuez, eta hemen, ez hori inda, aprobatu ebe udaltzengo egin zute, bai. Edo zelan udaltzengoaren egin mugikortasun handitik, igual pare bat proposamenin argiaki ez, eta ingotzamos. Horregaz lortute, kotxe horrek ekartzen dauen pega bat, honetan udalak kotxe horretarako, udaltzainen kotxerako duken garajiek ez dagoena balixo. Eta beraz, amendu lusatzen dut, erritxarrak begire badauko guzeta, garaje handi bat behar dugu, eta topetan galdiz kotxie guardetzeko. Beste erik hartutako erabakien inguruan, eta ja, hasi negotzien galderak. Bai, horre, ondo, adierazpenak eta, oinarrien proiektu hau plenotik pasati ondo. Horreko legalizean, adierazpenak utxuri honken pasetako plenu ezaguenien indartzeko adierazpen horiek plenotik bai. Azarako gota guztiko garrazen bizaldu zen duen, bere ala irakurri gen duen, danok ensegida eta bizaldu gontzen bai ezkue, zelan ez, eta hori ez, eta zinbaz, bakarrik esateko hori utxuri honkela dozen adierazpen eitzen gendunean beste etxa batzuk egoten die, beste adierazpen batzuk egoteten dabe, eta horrek indartu edo nolabit esateko nintzen igual plenoko eskumena ez izen, bai ekarteken guzela plenora, bai? Eta bere garrantzizia emoteko edo, agendan egoteko eta hortaz berroitzeko edo, bai, plenu edazken baten udalak duken erabakitze, toki gorena eta, uste dut ondo etorkina da horrelako pasetik, bai? Eta gero ez da azken gauzatxo bat, lehen komentatu duzuna, aurrekontuen ingurun, uste dugu hori ala pleno garrantzitsuen aurrekue, 2008ko aurrekontue, batzordien, mietibarik batzordien landu behar dizen batzarrekin, eta behar dizen presa gauzela, proposamen dauko gauzela, eta nire gule parte hartu, 2008ko aurrekontuetan. Bai, erabat gutxe gabiz oinarriak binten da aurrekontuena ados, adierazpenaren ingurun batzutan posible da, igual plenoa dagoelako justo olako gunen alire, euskerako. Euskera egunan adierazpenan inguruen, eudeleri aldu dagoen gogunetan, baina hueman adierazpenan zain egon da, eta gaurrea, zaldeko lauretan edo egon da orduan. Bialduko jatzu ez, eta ia zerra dozten dugu, baina pleno baten bezingo da bizen.
Bueno, Hori da. Ze, ez da egoik. ez dut importa. Azarrako gota bastekue, baina zapatuen badeko adierazpena, horregaitxiko bat komentatu bai. Nahi bada ez da zetan, Ez estrenatik pasatu. bada bai, baina Nahi bada plenuen sartu, saiatzen ginen sartzen horreko legalisa, eta danok hau bat ez normali nolako adierazpenak beti agoztu izan dugu, figura modun eta zemaz. Komentarizio txiki. Besterik, sozer esateko, herritxarrei berdien, sozer, esateko, listo pleno baitutzat, eta listo. Eta baki, bialdutako fetxan